Allí es espectacular. Vale. Vale, doy, poco a poco. Oh, ya está. Vale, ¿está bien? Honek, Hor. Hemen dauz hiru. Konposizioarik. Hemen dauz hiru. Eta 10. Tiro. Bitu. Bitu. Pantailara behitu, Baita. Hala, bitu, hemen bi. Hosti, bitu, hiru. Honek igual pasauta. Vale, a ver, Torre. Qué polite. Ostras. Ahí tiro hau zonden, horre da. Abitu. A ver. A ver, itxaron, Vale. Bai, itxelak. Vale. Bai, nik uste kutsilloa dakin hori txidanan. Bidean dau. Non dauz hiru? Tronkoan azpizen? Eta hemen beste bat? Non? Ez, hemen dau bat? Bai, hiru, bai. Eta gehiago horbean? Ia grabatzen dago, ez ikutu ia botella, Vale. Hemen. Grabatzen dago.
Joa, zelako arrautza. Ostras. Bitu zelako arrautzak. Joder, si cantan. Bai. Eran bi. Hori parasitauta hau. Hau ez. Torri. Honek ondo da. Bitu. Bitu oso polite. Eta hau. Ya está. Espera, que bien. Buah. Qué polita autopausuna, bai. Ontsi bai, ez baina, ez eman. Geratu duzu. Bezala ere. Ez ikutu, zu jazta, dau grabatzen. Buah, bitu. Orain. Bai, etorri gara beti, bai. Eta hau. Hau. Aita. Dago eskina baten. Uranik. Biok deko gura. Bueno, eta hemen beste. Hor bat. Hemen beste bat. Eta hemen 3.